Txakurrendako orotariko zerbitzuak eskaintzen dira eta zerbitzu eta eskaintza horiek areagotuz joan dira urteen poderioz. Bergaran esaterako, maskoten autogarbiketa gune bat ireki zuten hemen Bolu auzoan eta gu bertara etorri gara ea zer eskaintzen duten ikustera eta bide batez ezagutzera. Bergararaino etorri gare, Linpiadojera eta bertan dauku gurekin Andrea Zabala. Andrea, zuzara hemen bertako arduraduna, zuramakin batera eta pelukera batekin batera. Linpiadoj, Bergaran, hemen Bolun, zer da eskaintzen duzuena? Bale, Linpiadojen eskaintzen dugu txakurra garbitzeko autogarbiketia eta darezte 3 aukera. Alde batetik zu etortzen zure txakurrekin, berdin da tamaina, oso hastau baldintzaik, eta etortzen zauna eta garbitzu itxuzu daukazu alde batetik baineria eta bestaldetik sikatzeko maixa. Zuzatoz, horrentzi itxuzu eta guztira dira 8 euro. Hori da lehenengo aukera. Bigarren aukeria da zuk deitxutxe duzu eta eskatzu zutxandia nire amak garbitzeko, edo nik, bisitako bat, garbitzeko eta presioa pixkat altuagoa, baina itxen dugu, enbede zuk garbitzu, guk garbitzen dugu. Eta gero, hirugarren aukeria da, zuk esan duzun bezala, pelukeixakin txandia hartu, eta ja hor ez da bakarrik txakurra garbitzu, sino kizi belaretxa garbitzu, atxaskalak moztu, ja un poco eskaintza garbitzu. Zehatzagoa eta bat presioa bebe aldatuko da, txakurran pelagian inguruan, pixuan inguruan eta tamainoan inguruan, ezta? Hori da. Zelan sortu jatzuen zerbitzu hau eskaintzeko, Zeukagun espalditxik, lokal hau guria da, eta zeukagun espalditxik hau eta ja espaldiz ginoela erabiltzen. Eta, ama etxian, Andrea, zeozin biau, zeoze berrixa, eta, lehenengo kezi taberna bat, heladirixa bat, ama, hori... Eta, hau txakurra daukagula, biharra sortu jaun, eta esan ginen jota garbitzeko, eta bakoitza bere kauz, jazta, Linpiadoj bat sortu bio, eta, azkenean, Ez dakitalako zerbitzuk, igual azken urtietan bebai, ez dakit, baina bilakara bat bai egonda, jentiak alien bizianak txakur gehiago dauko, bihar hori, zeuik eskaintzen duzuen bihar hori be gehiago dauko, inguruen be ez dakit txolako zerbitzu gehiago eskaintzen dien, ikusi duzualako igoera bat, bilakara bat egondala urtietan? Zerbitzu motonen inguruan. Bai, eta txakurrak eukitzeko, txakur gehiago ikusten diela. Bai, de hecho, inzuzkoen estudio bat, hau monta baino lehen hau, eta darezte txakur gehiago ume baino. De hecho, holako negozioa montatzeko estatzuela gatzen hasi porrezi, inbiotu estudio bat, ikusteko benetan rentabilidade daukan. Eta, eta motontako negozioak ikusitxugu asko por el sur. Hor bien ikusitxugu bastante, eta, de hecho, hori, amangua danez, ideia hortik etorre jakon. Eta gero badakit dareztela pelukeixak inguruan, baina holako autola bau, ez dakit, nik behintzat ez ditxute ezagutzen. Eta funtzionetan da, jentiak aldiro ekartzen du txakurra, egunero, astero... Asko dependitzen dago regulaldixak. Euri asko itxen bau, jente esan ez da tortzen, porque garbitzeko eta gero bezero bustitzeko, ez. Baina nik esan genean astero 10-15, segun. Baina, 10-15 txakur, 20, geixo pelukeixara. Zeuik jantzitsa zase, zerbitzu honetan, danagala, txakurren bueltan bebai, bestelako zerbitzu gehiago badaz, adibidez oin, udagara isen gazela, oporretara joateko, txakurrendako hotelak, halako zerbitzuak eta jentiak eskaketatzue, ez dakit, inguruen suertau jatzuen olakoik? Bai gertau jau, adibidez Bergaran ez dago txakur parkeik, hotelak eta ez da guretzako isa, eta ez dara txakur parkeik, eta jente asko, txakur parke bat, eta amabe hortan hasi zen burruketan Bergaran jartzeko txakurrak soltatzeko eremu libre bat, eta hortan gabiza lortzen dugu. Bueno, hori esan da, ez dutu galdetu zenbat txakur dakutzuzuk? Bat, bakarra. Bakarra? Bakarra. Zela ditzen da? Mia. Mia eta ze txakur mota da, ero? Bigel bat. Bigel bat, ikusten dut hemen kanpotik antzain dauela. Igual ekarri ingo eta erakutziko txaba ikusten zuliai apurtxo bat zelan da, garbiketa prozesu hori. Bale. Andrea ikusten dut txakurra sartu berri, batzutan kosta ingo da, txakur batzuk igual gogo sartuko die gustora, beste batzuk igual kosta ingo jatie sartzia, ezta? Bai, dare batzuk burruketan dela
atope barrura esartzeko, baina, bueno, gehixenetan lortzen dugu. Urotza, berua, zer komeni? Epela. Epela? Epela. Segun txakurren egia eta, bueno, aldatu, baina normalian orokorrian hori da urregulautaia epela izateko, urrepela. Eta zer bota ditzazue? Ohiko txampun bat, gel bat, zer izaten da? Bai, dare bi txampu, bata da aloe vera usaina daukona, dala berdia, eta txuria da neutroa. Danondako, txakur moten danendako baliagarria dana. Etortzen dienien bezeruak, apurtxo bat eskatzen dabe hortik haratagoko gauzak ez dakit. Lehen esan dut badagola, bigarren aukera bat, dala adibidez amak garbitzea. Kasu hortan, amak ja más o menos kontrolatzen ditu txakurrak, tal, sei mota, eta barruan dauzko txampu espezial gehiago, ie txuri xandako, daukenen dako azaleko arazuak, bai dauko eskaintza, eskari gehiago. Hori izan minutzun, egongo di eskari berezi batzuk hau da. Nik urut nire txakurra garbitzea, baina txampu honekin, ero, bueno, ez dakit. Bueno. Ez dakit ikizmikiz da nitza, baina, bueno, egongo da jendia, ez? Bai, badago. Baina, mazke gustau hitza da hori, badare txakur batzu behar debenak azala gaitxiz beste txampun moto bat eta badaukagu. Zenbat irauten da, apurtxo bate garbiketa zerbitzu honek, holan eskuz? Eskuz, 8 minutu dia hemen baineran, tope, eta gero hor dia zikauan 6 minutu barkatu. Horan guztira, 15 minututan bukatu zu, entre zikau eta horraztu eta hori dana, amaitzen da. Belaxe. Ez dakit, zerbait gehiago dauen gaineratzeko, garbiketa eta zikatuan inguruan. Komeni da zikatzia, garbitzia bai, baina zikatzia bai, edo berehala hemen garbitzu eta igual kanpora urten eta ja berehala zikintzen dira. Hori azkenean da pixkat segun jabian arabera. Guk gomendatzen dugu zikatzia. Azkenean dago bezala, kalea urten eta guztitza azkenean ez da gomendagarria, baina bueno, hori ja segun jabiak erabakitzen da bena. Gaur txakurrak, Mañito, bere urtia diela gainera, eta poli-poli txogoteko, ez da? Ikusten dugu horra, astinketan gainera, bueno... Bai, posik 3 urte bete ditu eta bere oparixa... 3 urte bete ditu, zegoen zerbitzuak bestalde, zenbat zoiezeia? Pirian inginun urte bete. Urte bete? Osa, gutxi, denpora gutxi ondio, baina bai, urte bete. Bueno, eta eskarixak badukotzue, baina beti komeni da gehiago eukitzia eta jendiei etortzeko limpiadojera, batetik txakurra eurak garbitzeko, zegoen ordutegi xan barruan, bestetik, bueno, eskarixa egin ja, guradan eskarixak egin ja, baukotzuelako eskaintza batu bai, ezta? Bai, hori da, gomendatzen dugu jendiai, animatzen dugu jendiai etortzeko, ezaukitako, eta, bueno, nik uste dut, danondako zerbitzu ona edo lagungarria dela, azkenean etxean garbitzea, gero etxea garbitzu, txakurra garbitzu, azkenean, eta, bueno, satoz ona, eta, bueno, txakurra garbitzu eta gero lokala galabatzen zute xente, nahikoa, osea, orduan hori animatzen dugu jentia etortzeko, eta, behintzat behin probatzeko, eta, bueno. Hori da, oso ondo ba, eskerrik asko ba. Bai, zuei. Bueno, eta zuek nundik zatoze? Ibartik, gatoz. Ibartik bergara, txakurra garbitzera. Hori da. Sarritxan etorte zari, zenbatero, ero? Igual izango da, 3. aldixa edo. 3. aldixa? Bai. Horako zerbitzuak, bueno, ez dakite, faltan da zen, ezauketan dituzun bestelakoik? Hemen inguruan ez dut ezagutzen gehiago, horregatik etortzen gara ona, baina ondo dator. Holan, eukitzen dozunean ratutxu bat libre, aprobetsatzen dozu eta ona zatoz. Bueno, eta badakitzu zeure ingurukoek txakurrak daukienek eta erabiltzen dabien edo ez, olako zerbitzuak? Ez dakit erabiltzen duten edo ez, ez dakit. Asko keru baten dabe pelukerixara, segisa da oso ondo dago ere, baina batzutan igual ez dakat lekurik, eta bihar dozunean garbitzia, olako leku batera torri behar. Beraz, hemen eskaintzen den zerbitzuakin, konforme? Ni bai. Oso ondo ba. Eskerrik asko.